Karmele da Bizkaiko herri arrantzale baten tropa frankistak 1927an iristen dianean familia bat kanporatzen dute. Familia hau erbesteratzen da Frantzian, eta kontatzen duguna da azkenean gerra ostean nola bueltatzen diran Euskal Herria berriro, galdutako edo frankistak kendutako gauza guzti horiek errekuperatzeko intentzioekin, ez? Alde batetik lana, askatasuna eta duintasuna ere. Karmele Urresti aurreko mendeko emakume bada, Bizkaiko kostaldeko herri bateko emakumea, eta garaian tokatu zitzaion gerra bizitzea, egoera sozial oso gogor batean, aurkitzen da, eta horrek bere personalidadea nolabait eraikitzen du, eta baita ere bere familiak bere herrian duen tradizioagatik eta esan dezagun badaukala nortasuneko sendo bat. Emakume indartsua da, nire karreran erronka handiena hau izan da orain artekoa. Alde batetik, kontestu historikoa eta garaiagatik, beste garai batean bizitako emakume batek gauzak nola egin eta pentsatuko lituzkeen pentsatu behar izan dut. Gero bestalde, teknikoki erronka handiak izan ditugu, alde batetik hizkuntza, Bergarakuan egin dugu, nik Eibarko hizkuntza daukat izatez gurasoengandik, orduan hor gertu ibili gera, baina adibidez dantzan ikasi behar izan dut, edo abesten eta halako gauza tekniko dexente, ez? Eta oso berezia izan da prozesua. Txomin Letamendi izan zen trompetista virtuoso bat, eta beste alde batetik aktibista eta militante sutsu bat, ez? Herriaren askapenaren alde. Gure kasuan hori oinarri hartuta egin dugu gure Txomin, eta Txomin da pertsona bat oso pasionala, impultso politiko eta artistiko handiekin, eta baita ere kolektibotasun eta borroka horren kontzientzia handiarekin, ez? Eta horrek dakarren gatazkarekin ere bai, dela nola aukeratu, ez? Herri batekiko maitasunaren aldeko borroka, edo maite duzun pertsona horren aldeko borroka, ez? Eta bi ardatz horietan nola mugitzen den ikustea interesgarria izan da. Erronka ikaragarria izan da, ez? Alde batetik Jonerekin batera Karmele eta Txominen arteko maitasun historia kontatzea hainbeste goraberekin, eta beste alde batetik ere bai teknikoki trompeta jotzen ikastea, konturatzea nola aldatzen diren gauzak urte guzti horietan, zer suposatzen zuen garai hartan egiten ari ziren egiten ibiltzeak, zer zen klandestinitatea, zer zen garai hartan borroka armatuak suposatzen zuena. Gauza askoz ikasi behar izan dugu, kokatzeko gure buruak eta pertsonaiak ere bai, modu berean. Proiektu honetan denbora asko eramaten dugu lan itxen, esaliket igual 5 urte baino gehiago nagola Karmelerekin bueltaka, ez? Izan da proiektu bat asko mimatu duguna, lagun artean egin dut, tekniko oso onak ditu lagun, suerte hori dakat, eta izan da pelikula bat patxaraz egin duguna eta prestatu duguna asko jun baino lehen rodajera. Lan asko inbarri izan dugu, alde batetik Javi Agirrekin, argazki zuzendariakin, pixkate ikusten nola kontatu pelikula, gero musika asko daka pelikulak, eta horredanak grabatu inbarri izan ditugu aurretik. Eta nik egisa esan, rodajera iritsi nintzen lan asko egin da eta disfrutatu dut. Uste dut, pelikulak egite ditugunean gure intentzioa beti dela jendearen gana iristea, eta zinemaldia kasu honetan bada lehenengo trampolina bezala, ez? Batez be, posik eta eskertuta nago beti zinemaldiakin, beti zeindu gaituztelako, eta sesio ofizialdean berriro egotea asko oso harro nago horrekin, ez? Eta bestalde posik ere, zinemaldian egotiak suposatzen da badako kalidadezko marka edo seio bat, ez? Alde horretatik, urriak 10ean estrenatuko du pelikula, eta alde horretatik, eske oso posi nago, ez daukate kejai bat bere, oso posik egoteko bezalako momentua bizitzen nahi naiz, ez?